Etxera itzultzea, etxe arrastorik gabe. Harriak, hautsa, hutsa, trampak, oroitzapenak, malkoak, inoiz itzuliko ez dena begibistan. Hala ere, itxaropentsu. Hondakinak baino, genozidioaren frogak dira. Herri nekaezinaren metafora. Etxera bueltatu, zertarako, nola eta noiz arte izango den jakin barik. Irtenbiderik gabeko itxarobidea. Hala ere, pozarren, merezi du. Kanpotik ikusita, ezer ez duenak begionez ikusten du nolabaiteko akordioa egon izana. Palestinarren begien dirdira eta galdera. Nazioarteko komunitateak ardura hartuko aldu. Nola liteke 21. mendean halako inpunitate sadikoa? Zein markok arautzen du nazioarteko harreman desorekatu eta arrakeroak? Nork bermatuko die palestinarrei etxe birrinduetara itzultzeko eta berreraikitzeko eskubidea? Libre izateko eskubidea errespetatzen dela bermatu behar du munduak. Palestinarrek jakin badakite, hamarkadetako sufrimenduaren azala urraturik zuhurtziaz jokatu behar dutela. Guk ere badakigu basapiztia zionistak edozein momentutan sinatutakoa albo batera utz dezakeela. Baina sasien artean eta sasi guztien gainetik, etxera izeneko txikizio esparrura itzuli dira, esperantzara kondenaturik. Kontziente izanik, edozein momentutan Israelek akordioa betetzeari utz diezaiokeela. Eta badakigu genozidio ez dela Trumpek diseinatu duen akordioarekin amaitzen. Genozidioa keinu bakoitzean indarrean dago, baita nazioarteko diplomazia